Irurak hamar gutxi. Errepidera egin behar dugu. Bosgarret azkenetan. Van Aert is the one struggling. Pogacar's trying to respond. And Mathieu Van der Poel is having one. Ataca Vingegaard y no responde. Jumbo Visma da, talderik garailena, 22 garaipen dituzte eta gaur etapa eta sailkapen nagusiarekin. Geizar gauraino. Nairo Quintana, nuestro nacional, la leyenda. Kaixo guzti eta ongi etorri Tropelaren podcast berri batetara, aurtengoan, gaur, 2025ko otsailaren 13an ari gara grabatzen, 573. podcasta izango dena, eta nola ez, aurtengo 2025ko denboraldia ekingo diogu. Izan ere denboraldi berezia, aurtengoan, 2005an ekin bai genion lehenengo lehiaketarekin, 2005ko turra izan zen martxa jarri genuena, martxa amaiera hasi ginen proiektuari forma ematen, eta horren bestez urte berezia aurtengoan nio moduan, 20 urte beteko dituelako, proiektu handi honik giniola, eta horrekin lotuta esan genezake, aurtengoan zertxoa lehenago ekingo diogula urteari, denboraldiari, hain zuzen ere, UAEko turra, astelean ebetu UAEko tur hori, gutik sartu nahi genuelako, eta hau guztia, aztertzeko eta aipatzeko podcast honetan nirekin dut. Iban, gabon Iban. Gabon. Nion bezala 20. urte horrena, aldaketatxo horrekin ez, irutzen zaigun martxoan hainbat lehiaketa ditugula eta hasieratik ez gogorregia akaso egiten geniola, eta pixkanaga ritmo hartzeko edo, aurtengoan UAEko turra sartzera eki dugu, esaten nuen moduan asteletikan igandera bitartea, larun bata bitartean ez baldin banaiz, ez igandera bitartean izango den lehiaketa, eta World lehiaketa, noski, aurrekoak ez baldin banaiz Australiako izaten dira, eta horren ondoren bai, aipatzen duen, egutegi gogor hori izango dugula, martxoan abiatuta. Webgune berrien ikusi ezakezuen moduan, 30 lehiaketa izango ditugu, eta aipatzearren berrikuntza nagusinak lehiakitei daukionez bintzat UAEko turraz gain, ez da biankiri ekingo digula gizonezko zein emakumezkoen lasterketarekin, París-Niza Tirreno hoi bezala, Milan Sanremo aurten estrenekoz emakumezkoen edizio izango du, beraz hori ere gehitu dugu egutegian, Volta izango dugu, Flandiako turrean iaz, Flandiako irukoa egin genuen modu, berriro ere aurreko formatura itzuli eta Flandiako turra bakarrikan izango du, kasu honetan ere emakumezko zen gizonezkoena. Euskal Herriko itzulia batez ere, gainera gaur ibilean berri eman dute, Euskal Herriko itzulia horri izango du, Paes-Roubaix emakumezko zen gizonezko, bezala, Ardenetako irukoare bai, gizonezko zein emakumezkoena, Romandiako turra, emakumeen buelta ere hori izango maiatzean, eta emakumeen buelta ekin bezain pronto, lehen itzulia handi hori, teleko giro hori izango du, maiatzaren beratzetikan ekainaren bata bitartea, emakumeen itzulia tartean izango dugu, Dauphiné Kriteriuna ekainaren 2. astean, emakumeen Suitzako turra izango dugu, Suitzako turra ekin aurretik, ez hori ere, gure gutiken gehitu dugun emakumezko beste lasterketa bat, eta gainontzean, berdin xamar izango litzateke, emakumeen taldeako giroa turrarekin batera izango litzateke gutegian, turraren amaieran emakumeen turrarekin bate egingo luke, Donostia klasikoa abuztuan izango luke lehen larun batean, Espainiako buelta hori bezala abuztua bukaeran abiatuta, eta Ruanda munduko txapelketa izango ditugu, irailaren 21-28 bitartean, eta monumentuarekin hori bezala amaituko dugu, denboraldia Lombardiako klasiko horrekin, zertxoa beranduxiago, gizon modu, munduko txapelketa iraila bukaera, 10 bat egun beranduago Lombardiako tura, esan bezala, 30 lasterketa, hori bezala, itzuli handi txiki, klasiko emakumezko eta Euskal Herriko kopa bilduma horiekin osatuta, eta webgune berria, besterik gabe, ez dakit. Iban, ez dara heladudan nonbaiten aipatzeko, horrekorrean? Nahiko laburpen ona egin dezu denboraldian inguruan, uste tropela saleok, tropela saleontzat txerrin noraitza denboraldia
pues, tropelako lehenengo kinielakin hasten dela, hori esan izan dugu, eta bueno, txerrindularitza gustuko dugunez, plus hori ematen digu kinielen jokoak, eta bueno, nik igual, pues, aipatu esun webgune berriarekin batera, kinielak egiteko orduan, eta uste beti izaten dela asmoa ahalik eta parte hartze handiena sustatzea, eta bueno, hor da hola, nobedatetako bat laguntzen dula, bueno, ginela egiteko orduan, pues era random batean aukerak eta egiteko, beti denbora faltan dagon jendiantzat, hor eskuman dakatela aukera, pues aukeratzeko adibidez, kiniela, sistemak berak kiniela bat proposatzen dula, izkiak aukeratu eta gero. Eta hori igual, pues bai, lagundu dezake, batez ere, jende horri, agian hainbeste denbora ez dakana, kinielak aztertzeko eta egiteko orduan, eta bueno, plus horrekin baita, a ber, zemoz juten dan parte hartzia. Ba ez, aipatzen genuen moduan ez, webgune aldaketa egin dugu, egia da oraindik ere eguneko egunean ez dugula guzti osatuta lanean gabiltzala, baina bai nahi genuen denboraldia, bueno, webgune berriarekin ekin, iruditzen zaigulako itxuraz eta ezaguarez gain, errendimendu hobeak izango dituela, eta bueno, baizu ez ez, bintza martxan jarri lehen bailen eta gauza probatzen joan, beraz, noraitek zalantzari badu edo arazori badu mesez, mezua bidali, ezaguna dituzue bide ezberdinak, baina Ibanek esaten zuen moduan, ez da, beste, iruditzen zaigu modu errazago baten egiteko aukera dagoela orain kinila, eta bereizgarri batzuen artean, aspalditik genuen eskari hori ez, osatzea ez, kinila automatiko egiteko aukera, eta horren, Ibanek aipatzen zuen moduan ez, kinila sortu daiteke, izki ezberdinak aukeratuta, guztia aukeratu daitezkeala ala batzuk, eta horren arabera sortzen digu automatikoki, ez dauka inolako logika berezirik, kinila hori. Horretaz gain iruditzen zaigu, garbiago ere badala informazioa, azkarro ere ibiliko dela webgunea, eta esan dakoa, bestelako berritasunak etorriko dira. Akaso garrantzitsuena, esan aplikaziorik gabe, alegia mugikorrako aplikazio izanik ezarren ere, jarretzak ezula sarrera azkarra mugikorren, eta baliz ezela funtzionatuko dizuela, beraz. Proba ezakezue, eta iruditzen zaigu lagugarri izan daitekela, esan dakoa, oraindik ere martxan jartzen ari gara, gauza bere honean uste, baina iruditzen zaigu oraingoz behintzat txukun izango dugula, eta iradokizun edo akats, mesedez, esan bezala, guanajo, ze dakizuen bezala, komplikatzeko, aukera ez duen ditugu, imilaz eta gain, sare sozialetan ez, hor dugula Telegrameko taldea, bai jakiteko eguneroko talde hori, edo bai solasan ditzeko taldea, dagoeneko 4 pertsonatik gora garenak, horretaz gain, gogoratu isa kontu aldatu beharra izan genuen lehiazko urtean, horrelako algoritmoa ez zegoelako oso gustura gurekin, eta tropela beharren terrepela dela, hori gabe, tropela jartzen duzu industria agertuko zaizuela, gainontzeko sare sozialak hor ditugula, Blue Sky da YouTube berri horietako bat, eta Mastodonen hor jarretzen dugu, Facebooken, Instagramen, eta noski podcast hau ere, podcast plataforma desbenetan izango duzuela. Hori izan da, Iban, lehen kiniela, 7 etapa bilduko dituen UEko tur hori, dagoeneko talde batzu badakizkigu, beste UEko taldea bertan izango den 7 hori barkatu, Pogačar buru izango dela, azkar epaitzaren ibilbidearen inguruan, izan dagoa, 7 etapa, lehen etapa, laua, esan genezake, bukaran muño txikioa baldin ere badakigu ez, lurralde horiek nolakoa diren, bigarrengo egunean izango nuke erlojuaren kontrako 12 kilometrotako erlojuaren kontrako saioa, 3. lehen etapa nagusi hori ez, Maldan gora amaituko dena, ondoren sprinterako 3 etapa izango dituzke, eta azken etapa ere goian amaituko litzateke, eta bi etapa minditzu horiek, eta erlojuaren kontrako saioa, baina nahiko mos izanik, ez dut zain erabakigarri izango denik,
bueno, erakiko dute, edo ziurtatuko dute, izatearen Pogačarek iraziko, ez da, nahi Gauzak normal, hori da aurreikuspena. Gaina ikusi dugu ez, Pogačar bera prestatzen dela Flandriako turra, bestelako prestaketa egiten ari dela, bueno, badirudi aurtengoan indar bertuta, edo bintzat gogotsua detorko dela, helburu berriekin, eta bueno, esan dago ez, lehenengo hau izango litzateke. Esprinak ikusiko ditugu, ikusi dugu hor Oman eta gainontzeko lasterketa, demoraldia lasterketatan, zeintzu da biltzan txukunen, horregatik esan genezake sprinteren talde bat ere badugula. Beste talde izango litzateke, esaldiren bat aukera balego, leian izan daitezkenak, eta, bueno, bestean gutza, ez. Beraz, bueno, kinelaria kaso, Iban, errepaso bat egiten hasita, bueno, hiru multzo horiek izango ditugula, oker espaldima naiz, azkarren naiz, 3, 6, 14 zindori aukeratu behar dira, eta gaurko nobeda izan da, Pello hilo, ez, izango dugula guako turronetan. Bai, iaz txukun aritu zan, iaz podiumian lortu zan sartzia, eta uste kinielari begira eta pixkat laguntze aldera betere gure entzulei, izan daitekela azkenean ibilbideari dagokionez kopia y pega da iazko urtierekiko, eta praktikamente baitere orain dela bi urtekiko, orain dela bi urte taldekako erlojuz kontrako bat egon zen bakarkakoa izan beharrean, baina bueno, oso originalak erdi esaten UAEko itzuliko hauek, eta bueno, orduan bai lagundu esake, aipatu esuna, esprinak egongo diela, bi etapa mendian edo goian edo menditsuak izango diela, eta horiek izango diela erabakigarriak sailkapen nagusiei begira, orduan pixka bat fijatzeko baitere, lehen urtean zer gertatu zen, eta aurreikuspenak eta gaur egungo txerrindularitza kontrolatu dagoen dena, pues, esan dezakegu praktikan kasuistika berak berdinak ikusiko ditugula, edo aurreikusten direla. Hortikan kanpo gertatzen diren gauzak, pues izango dira sorpresak, ez? Adibidez, eiztarien multzuari dagokionez, egia esan oso, aukera gutxi, ez? Izan ditzakete iesaldiek edo iesaldi saiakerek iristeko helmugara, baina, bueno, danetik gertatu daiteke, ez? Baina hori da pixka bat planteatu daitekeena. Hora azkenean, lehen leheketea izan da, nik uste lagungarri izango zaigula, ez talde aldaketa horiek, zinure osautako talde aldaketa horiek oitzen joateko, eta horrekin aipatu nahiko nuke, ez UAEko turra emakumezkoen UAEko turrare izan zela, hilaren 7-9 bitartean jokatu zena, eta bertan longo borrekin UAE taldean dagoen, talde buru irazizela, Persiko bigarren izan zela, UAE taldekoa, hain zuzen, eta Lekurt, AG Insurance Sodaltimeko txirrindularia, 2 segundu beranduago, igual salkatu zena, baina indartsuna zalantzari gabe longo borrekin izan zela, esan dako, pensatzen dugu, aipatzen genuen moduan, batez ere Pogačar izan egitartean, helburutzat izango duela, irabaztea ez, beraz, A batek ikusten dugu dagoeneko Pogačar, normalean bere izango da aukeratuena, eta zoriak asko egin berko lehioke kontra, lasterketa hau ez idazteko. Baina nioena, bintzat, ari gara pixkanaka oitzen ez, talde aldaketa horietara, nion moduan, eta hori, oraindik ere, zoritxarrez talde nahikoa ez daude ziurtatuta, hor joango dela egunaketak egiten, orain, aipamen batzu egingo ditu Iban eta biok, gure ustean izan daitekena, baina zailtasunan nabarmen mintzat izango duguna orain honetan lehen leheketa dela, ez dakigu jendeak ze intentziorekin iritsiko den leheketa honetara, eta beste kontua buruan izan behar duguna da orutegia. Gu baino krespondi banaiz 3 bat ordu aurrera badabiltza, alde arietan, kinila prestizateko krespondi banaiz
10 eta 10 ingururako jarri dugu, astelehen goizerako, eta, bueno, etapa amaiera, oiko baldin badira Laura bosta bitarte hortan amaitza, jakin 3 bat ordu lehenago izango dela, ez? Egoarek ordu bat, ordu bitarte izango dela etapa amaiera hori. Bintzat hori kontutan izan dezagula. Eta hori izan da, eta oraingoz bintzat ditugun dugun informazioarekin, Iban, lehen bultzan 3 hautagai hartu behar dira, epatu dugu Pogačar, Pello Hiloara epatu dugu, lehen bultzortan dugu. Badirudi, Ineoseko Carlos Rodríguez ere izango dela, Bane Elbeltere izango dela dirudi, Felix Gal ere bai, ziurtatuta. Zalantza ditugu Igita, aurten estreniko Astana taldean izango duguna, eta Eskel Mose, Lideleko txirrundulari izango duke gazte itxaropentsu hori. Horien artean 3 aukeratu da, Iban. Bai, eta, bueno, aipatu esun zailtasunez aparte, baita ere, aipatu dugu, ez? Denboraldi hasiera da, eta txirrindulari batzuentzat lehenengo lasterketa izango da. Ia askotik oraindikan ez dute zer lehiatu, ez? Orduan, hor ere, inkognita, berez, teorian eta gaur egungo txirrindularitzan, hautagaiak diren hauek paseatzera edo orain dela urte batzuk gertatzen zen bezala, ez? Denboraldiko, hilabete potenteenak prestatzeko ez dute lehiaketak ja entrenamendu gisa hartzen, eta hori kontuan hartu dezakegu, baina inkognita dia, zer gertatu daiteken txirrindulari horiekin. Beste batzuek aldiz, Pello Bilbao, aipatu dezula, ja ikusi dugu, lehian aurrean, edo, Pogačarre lehengo lehiaketa izango da, baina ikusi dugu entrenatzen, bideo batzuk entrenatzen, eta, izua ematen du, eta adibidez, multzo honetan, argi dago, edo, Pogačar eta beste bi izango diela aukeratuak, Pogačar izango aukeratuena, zalantzarik gabe, eta beste bia, hor dago, koska, zeintzuk aukeratu, hor dakago, Iazko irabazlea Nelbet aipatu ezula, iaz, gutxi lehiatu zela, baina lehiatu zuen gutxi hori, nahiko maila txukuna eman zuna, orduan, a ber zer aukeratzen duen tropelako jendeak. Niko esaten duna ez, okontuan hartzeko bentsa, Pello Bilbao izango dela, eta izan daiteke aukera ona, gogoratu segurazki Euskaldun bakarra izango dela, beraz Euskaldun bakarra izanik, Euskaldun honen puntua ez dira izango, baina, adi izango gara ez, biena horrendik ere taldeak beraien 7 emateko dira, eta Bilbao ez aparte, zirutzen zaitez, orain ere txukun ibili baita zan, guantxe amaitu da lasterketa, zakira ez duna, buitrago gira ez duna, eta Valentzian ez da, Iban, espaldi manaiz, 3. izan da baita, beraz, forma honen iritsiko da jutzen zait, beraz, izan daiteke aukera honen naiz eta Euskaldun honen puntuak ez jaso, eta horretaz aparte, Nelbet izango litzateke baita, iaz, espanaiz, irabazi zuena, eta Eskel Mose eta hauek kaso gutxiago, eta Carlos Rodríguez ere ikusi beharko da nola izten. Beraz, oraingoz esango nuke Pogačar, Pello Bilbao, eta Galda Banelbelten artean izango litzatekela nire ustez zalantza multzo horretan, oraingoz. Eiztarien multzoan, esan dugu ez, 10 kilomutako erlojupeko bat dagoela, eta hemen nahaztuta biltza ez, badaudelako erlojoaren kontrako espezialista batzuk, Biseger dugu, nahiz da iazko urte bukaeran etzen mailarik goren izan, gig erakutsi du erlojoaren kontra saio polita egiten dituela, Plab ere hemen dugu, Bin ere hemen dugu, eta bestelako izen batzuk, etaparen laian izan ditezkenak, edo salkapen nagusi lehian izan ditezkenak, adibidez, only esango nuke, izan daitekela horietako bat, Lezerfere izan daiteke, lehia horretan sar daitekena, eta aldiz, nahiko aparte utziko dituzkenak, Bennett, Buchmann, Fortunatore esango nuke, eta izan daiteke beste horietakoren bat ondo daitekena,
eta Movistarko, bueno, txukundun hasi da, eta ikusi beharko da, benetan maila hortan izango diren. Eta, bueno, Sheffield izango nuke, ez, erlojuaren kontra baita, badin eta Ineosek eramaten badu, izan daiteke eta, bueno, bain, ez, UAEko bestea, bueno, ez dindu garrituko UAEko pikote batek podiuma zapaltzea, aurtengo gizonezkoen UAEko turronetan, emakumezkoak gertatu bezala, Iban. Bai, hemen bueno, aurreko multzan burua usteak genitun, hemen izen gehiagorekin eta txirrindulari kantitate berdina aukeratu beharraekin, pues, zabaltzen zaizkigu burua usteak, gehituta aipatu ditugun inkognitaren faktoreak askorentzat, ez? Adibidez, bueno, aipatu desuna, Movistarreko txirrindularia, bueno, Iban Romeo, ez? Izaten ari da, denboraldi hasierako sentsazioetako bat, baina hor beste gazte bat izango du taldekide Pablo Castrillo ikusi beharko dela, ez? Zer nolako maila ematen duen World talde batean eta pixka bat, bueno, adibidez, deskarten artean egon daitekeen beste batzuk, adibidez, kanma bat, ez? Ez dakigu ateratzekoa izango den, ez dakit konfirmatua dakan presentzia, baina lehen arkama bat izaten zena orain dela urte batzuk, bueno, tropelan karamelo nahiko polita puntuak ematen zitulako, pues, azkenengo denboraldi hauetan erabat desagertuta on txirrindulari bat da, ez? Orduan, bueno, pixkat, jokatu daiteke, ez? Aztertu pixka bat zelakoa izan den denboraldi hasiera, Australia inguruan, Valentzia inguruan, eta txirrindulariekin pixka gurutzatu, ez? Jebine aipatu esuna, pues Australian azpitxapeldun izan zen bere herrialdeko lehiaketan. Orduan, bueno, erlojuz kontrako saio horri dagokionez, bueno, aukera polita izan daiteke, baina baita ere diferentziak ez dira izango oso handiak erlojuz kontrako saio horretan. Orduan, ikusi, ez dakit, burua usteak fijo egongo dira azkenengo unera arte multzo honetan. Urrengo multzoa bai izan daiteke beste, ez, klabeetako bat, eta askotan izan da, eta akaso asko estutu dugu, ez, bueno, azkarren multzo izango delako, eta bi aukeratzeko. Dagoeneko, bueno, gehien aukeratuen artean, eta badire izango direla, ez, Jonathan Milan eta Tim Merlier, beste. Milanek bi etapa garaipen lortu ditu, bueno, sprintean bat, eta beste talde lokuaren kontra aipatzen zuen Komunika Valentzianako lasterketan Ibanek, eta aldiz Merlierre bi sprint garaipen lortu ditu aiua tur horretan. Bueno, horregatik irutzen zaikin aukeratuen artean izango dela, baina Groenewegen ere ez genuke aldate utzi behar, Molano eta hauek ere hori izango dira, Molano gogoratu gueko txirrindulari dela, bai aldate utziko nituzkena Philipsen adibidez, bueno, edo ez, azkarreki izan Philipsen albat ez baina, edo Groenewegen hor dela, bai maila bat baxuago, ez, Gaviria bat adibidez, Bauhaus bat, izango litzateke, Koijek ere etapa garaipena lortu du, eta Westford Atixen beraxo badaude ere, ez egin izateke, beraz, Merlier da Milan lirateke akaso aukeratu nahi izan daitezkenak, Philipsen nuke alde bat utziko, Groenewegen ere gora egin dezake, eta Koijek ere paraku dezake zer egin dezaken, ez? Beraz, multzoa bai dela arriskutsua, baldin eta aukeratu nahi direnek ez baituzte berbeste puntu lortzen. Esan du bezala 3 etapa izango baitira. Bai, eta adibidez, iaz Merlierrek 3 etapa garaipen lortu zitun, aparte lehenengo etapan baita garaipena lortu zun, eta horre askotan ez, klabea egoten da, lehenengo garaie hori aukeratzea, bueno, gainea puntu plus horiek ematen ditula, sailkapen nagusien lehenengo postu horretan egotea, eta bueno, hemen baita burua usteak egoitz, aipatu esun hori, ez? Bi aukeratu behar dielako bakarrik, etapa gehienak lau, ez? Izango dira aurreikuspenak betetzen badia esprintean amaituko direnak, eta erabat ados egin desun irakurketaekin, ez?
e, Jakobsen baita hor, ez dakit, aipatu desun, ba igual, aukera bat emateatikan Bueno, nik lehen. uste baso, desinte baso da bilela, Bai, zaiteke baina. baina, bueno, baina eman zituen iaz okerrez banao, ba, bueno, bere, e, bere postu onak eta mintzet, lehiakorra izan zen denboraldian zehar, orduan, hor pixka bat, ados, zure irakurketaekin Gaur eta behintza, barkatu gaur ez, aurten behintza nahiko patxal, bai, bai, Eh, ikusi eta be maitzak eta nahiko, ba, bueno, denboraldi hasiera da baita ere eta bai, ba, bueno, buru ustak emango ditu, ba, nik Merlier, uste, fijo bat izango dela kontutan izan da gainera bere ba, oaingo momentua eta aurreko urtean egin zuna, eta bigarren txerrindulari hori izango da dantzan egon daitekena. Eta, bueno, amaitzeko azken multzu, ez, ze aukeratu behar direla, eta hemen bai zoria izango beharko genukela iruditzen zait, ba, puntu asko emango dituen bat bilatzeko, baina ni bi irizpide izango dituen gehien bat, zaila egiten zaitu orain, orain ez daudelako, ez, talde guztiak, bai ez eta oraindik ere oso, korespondenez, bi hiru talde bakarri dira, bai ez dutena, guae nion moduan, Decathlon eta Decathlon eta Bahrein, korespondiones dira bai ez dituztenak, gainontzeko horrendik ez dakigu zehazki zintzuk izango diren. Horren beste zaila egiten zait hemen zerbait esatea, baina hori esan dago ez dilako izango, baina bai kontuan hartuko nukena litzateke alde batetik From ez dela hartu behar, vale? Badiri From izango da, baina ez hartu, From ez uste punturik emango duenik. Hori txantxa zen, hor daz aparte, eman serio, UAEko Txantxasina, en serio, zer. From ez Serio, hartzean serio. Baina serio, serio. ez UAEkoren bat har dezakegu, bat talde gauzalkapena iraz dezaketelako, seguraski. Biler badago hemen, baina estatuta dagoena, eta lojoaren kontaren zerbait txukun egin dezakena, puntu eman ditzakena, eta gainuntzean, bai begiratuko nuke naiz eta azkarren multzoa mardul xamar jarri dugun, ba, gerta daiteke azkarrenen bat, edo oraindik ere gehi ezagutzen ez dugun, ba, txirrindulari gazte azkarren artean, izan daiteke noritakoren bat, ba, gure tropelean sartzea. Nik uste hori izan hori liaretekela eramango dituzken, oza, erailiko dituzken irizpideak. Bai, de hecho, ikusten megu oaingo momentuan, zeintzuk dauden, aizki batekin egoitz, usteet oso gutxitan, Randomeko aizkia hori, izango hori bai, akaso, Aniolskowski Stanislav, Kofiseko Poloniarra, adibidez, batekin dago, Bruno Armirail, Arvid de Klein, Pascal Ekon, Corbin Strong, Dani Van Poppel, eta Florian Vermeers, ez? Daude aizki batekin, orduan, pixka multzo hau, ez? Betikoa, ez? Puntuak ziurrezki banatuko dira txerrindulari hauen artean, zenbat, ez dakigu, eta asmatzea, ba izango da, asmatzen duen nahi, ba, sorionak, eta segi daia horrela. Ez hor, esan dagoa ez, puntu gehiagiri ez da espero azken multzon, baina izan daiteke, ba gain hartu ez daken bate bat, sorpresaren bat izan daiteke azken multzon, aipatu gehiizpia jarritu dituzke, eta zalantzarik gabe bi multzo nagusiak edo asmatu beharreko esango nuke hautagai multzoa, esan dugu Pogačar kendu, gainontzeko biekin asmatu behar eta bez batez ere azkarrena. Azkarren multzoan ikuste ondo ekitea garantzitzu izango dela. Eta gainontzean gutxi gehiago, besterik gabe, gora astea Iban, astelena bitarten dugula epea, nahi beste aldiz eguneratzeko gure kinila hori, goizteko 10 eta 10 bitartean, eta hortik aurrera, abiatuko dela hortengo denboraldia. Bai, eta ipatu esun bezala, izango duen ordutegia, ordu oso egokia, Baskal ordu horretan, ez, ikusteko beti etapa amaierak, eta bueno, txerrindularitzaz disfrutatzen jarraituko dugu. Besterik ez,
espero dugu lehen podcast motz xamarrau, urrengoan solaskiarekin eta denbora gehiagorekin saiatuko gara datu gehiago emate, baina bintzat honen bestez aurtengo lehen podcast honi itxira emango diogu. Eskerrik asko guztioi, sorterik onena eta gogoratu. Beste gainontzeko lagune ere esan, tropela aurten beste tamaino lehenago hasten dela. Zerik ez, sorterik onena, ondo segi. Ondo segi. Errepidera egin behar dugu, bosgarret azkenetan. Van Aert is the one struggling. Pogacar's trying to respond, and Mathieu Van der Poel is having one of those. Ataca Vingegaard y no responde. Jumbo Visma da talderik garailena, 22 garaipen dituzte eta gaur etapa eta sailkapen nagusiarekin